Kaixo, ongi etorri Teknopolisera eta ongi etorri Elhuyarrera. Inor jakin gabe gelditzen bazen, berriro esango dut. Elhuyarrek aurten 50 urte beteko ditu, bai mende erdi. Ez da gutxi, ez da ekitaldiak, ospakizunak, oroitzapenak barra urte berezia izango da, eta urte berezia izaten ari da. Eta Teknopolisen pentsatu dugu urte hurrena ospatzeko modu polita dela Elhuyar barrutik erakustea. Eta horixe egingo dugu gaurko saioan. Elhuyar nola bizi dugun eta nola ikusten dugun erakutsiko dizuegu. Az gaitezen. Listo. Hauxe da, nire maila, hementxe, Teknopoliseko lankidea. Opa, kuadrilla, zemoz, opa nagore. Bueno, hau ez da Teknopolisekoa, Hau da, Willy, edo Guillermo Roa zeintzarazu, han urrutian gehien azten ari den saila. Adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak lantzen dituzte. Hau baina ki... Zalango gauza arraroren bat, edo... Arraroagoa. Eta hemen prestatzen ari gara kotxe elektrikoentzako lekua modernoak eta ekologikoak gara. Kaixo, Jon, jendeak kalean galdetzen didenean, non egiten duzu lan Elhuyarren? Eta zer egiten du Elhuyarrek? Nik erantzuten diet, hiztegiak, zientzia divulgatzen du, itzulpenak gauza asko egiten ditu. Zer erantzun beharko nieke? Bai, erraien dugu zientzian, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologietan, euskararen sustapenean eta gizarte berrikuntzan, batez ere nolabait eraldaketa sozialean edo, berdintasuna partaidetzarelako lanetan aritzen garela, modu labur eta... Bueno, hori buruz ikasi behar dute hurrengo baterako, ez da? Gauza asko egiten ditugu, ez da? Bai, nik erranen duke jarduera izugarri diversifikata duen erakunde bat dela, euskarari ertz diferentetatik begiratzen diona, eta bere nortasuna horren gainean eraiki duena, ez? Zientzia eta divulgazioarekin hasi, baina gero horrek eskatzen zuen terminologia bat garatzea, euskararekin zegoen esperientzia horrek lan mundura eraman zuen euskara, hor ikasitakoak bestelako gizarte arlo batzetara, eta batek besteak poliki pauso bide luzea egin dugu, orain 50 urte, eta hori ospatu beharra dago, ez da? Ba, jakina, gauzak ospatu egin behar dire, eta gure bezalako erakunde batek beti ez du erraza izan, eta gauzak ere ongi daudenean, eta ospatzeko modukoak direnean ospatzeak komeni, ez? Eta, bueno, urtean zehar ospakizun ugari ditugu, eta nagusiena, azaroaren 10ean Donostiako Korsalean eginen duguna. Oso ondo, Jon, eskerrik asko, orain bisita duzu, ez da? Bueno, ni ere azalduko naiz geroxeago. Gero arte. Tartetxoa hartuko dugu, Elhuyar izena nondik datorkigun kontatzeko. Errege seminarioko zientzialariok lehen aldiz isolatu genuen wolframa gure laboratorium kemikun hartan. Zehazki, anaia Juan Josek eta biok egin genuen hori. Bada, nire anaia Uppsalan, Suedian egonda zen, Torben Olof Bermanen goi mailako kimikari buruzko ikastaroa egiten. Han, tungsten esaten zioten mineral baten elementu kimiko berria isolatzen saiatzen ari ziren. Bergaran berriz, Euskal Herriaren adiskideen elkarteak kimika laborategia abiarazi zuen. Bitxia benetan, harrigarria, garai hartako baliabide aurreratuenak zituena. Izan ere, beste zientzialari handi batek diseinatu zuen, Louis-Joseph Proust, frantziarrak. Eta hangen biltzan jotakean nahi eta biok, minerala behin da berrizeo eta berotu, eta gero oztu eta berrizeo. Eta azkenean 1783ko irailean elementu berria isolatzea lortu genuen, wolfram izendatu genuen.
Ikaragarria izan zen ura. Wolframa arkitu genuen, oraindik 24 elementu kimiko besterik ezagutzen ez ziren garaian. Kaixo Aitziber. Kaixo, Iñaki. Zer modu, hemen mikroen aurrean bat ekarri zaitugu. Bueno, esan dezagun, hau dela gure multimedia gela, ezta? Grabatzen ditugu ahotsa lokuzioak, Teknopoliserako podcastak, irratirako kolaborazioak, ez? Toki polita dau, isolatua. Gure txokoa, bentsat. Gure txokoa, txoko intimoa esango dugu, ezta? Bueno, aldizkariak ekarri dituzu. Bai. Azkeneko zenbakia ekarri dut. Azkeneko zenbakia. Eta lehenengo zenbakia, 0 zenbakia. Beldura ematen doa bikoitza, ezta? Bai. Larun pesta balio zuen, Bai, etzan merkea, Etzan merkea. Su artifizialak, espazioko ikerketa aldizkariak, zenbat urte ditu Elhuyarrek 50 urte aldizkariak bi gutxiago? Berez, duela 58 urte sortu zuten aldizkaria, baina ura etzan divulgaziora begirako aldizkari bat hau bezala. Ura zan, komunitate zientifikoari bideratutako, zientzia aldizkari normal bat, oso teknikoa zan. Baina handik urte batzutara, 85 hori da, duela 56 urte justo, sortu zuten gizarteratzeko, zientzia gizarteratzeko eta helburua zuen aldizkari bat. Politi utziko dute, kontuz, lehenengoa eta azkena, ezta? Divulgazioan egiten dugu lan, baizuk eta bai biok, hori ere bada ardura, erronka handia esango dute, ezta? Gure egitekoa bada, zientzian sortzen den ezagutza hori guztia, modu ulergarri batean helaraztea gizarteari, ezta? Laguntzea informazio hori ulertzen eta interpretatzen. Nik askotan esaten dut, itzultzaileak garela, ez da guk ulertu eta gero jendeari eskaini. Hori da. Baina nik uste dut badugula beste funtzio bat ere, hori bezain garrantzitsua dela, eta da ikusaraztea gizartari zenbateraino den garrantzitsua benetan, oinarrizko ezagutza zientifiko hori izatea danok, oinarrizko kultura zientifiko bat izatea. Zeren gaur egun zientziak eta teknologiak botere handia dute, eta gure gizartea baldintzatu egiten dute, asko, gure bizimodua, azken finean. Nik esango nuke, iritsi dela momentu bat, nun ulertu behar dugun, ezagutza hori eskura izatea eta modu ulergarri batean danok izatea, eta gure hizkuntza, gure ama hizkuntzan jasotzea, hori dela oinarrizko giza eskubide bat gaur egun. Eta gizarte batek ez duenean nahikoa alegin egiten aktiboki kultura zientifiko hori danon eskura egon dadin, ez dela gizarte demokratiko bat. Kontxo, ze titular potola bota duzun, ez da? Gustatzen zait, Aitziberrekoaren esan. Zen duena da, gure egitekoa garrantzitsua ere badala. Zuek, esan barroen, baina guk Elhuyarren euskarri askotan egiten dugu lan, ez da? Hemen irratean, hemen ere telebistarako lokuzioak sartzen ditugu, interneten, sarean, telebista, papera, orain ukitu dugun papera. Dokumentalak ere bai, ez? Baina toki askotan egon behar da, ez da? Zientzia divulgatzeko esan dugun helburu hori betetzeko, ez da? Adibidez, sare sozialak sortzearekin batean, ez da? Edabidek utzi diote izateari informazio iturri nagusi. Horre egon behar da. Hori da, egon behar gara edabideen artean, baina egon behar dugu sare sozialetan, egon behar dugu euskarri guztietan. Oraindik TikToken ez gaude. Ez. Baldar xamarrak izango gara. Probatu dezakegu, Bai, ez da. Aurrera begira. Eta aurrera begira esan dut, ez da. Gaiak ere aldatu dira? Begira, etorkizunera begira, gairen bat aipatu barko nuke ez, honek emango du zer esana, igual teknologia kuantikoak aipatuko nituzke. Beste gauza bat, ezinbestekoa klima larrialdia eta biodibertsitatearen galera, hori uste dut... Historian... Izen handia, izen handia. Elhuyarren historia esango dugu, ez da? Ize potoloak erabili ditute, 50 urte iragan dira, beraz historietxo bat badago Elhuyar taldearen atzetekan. Noiz hasi zinen zu, Elhuyarren lanean, ez hemen beste egoitza batean? Ni Elhuyarrekin lankidetzan, 1977 urtean hasi nintzen. Nire zereginak bereziki izan ziren Elhuyar aldizkariaren kudeaketaren ingurukoak. 1974an
Elhuyar argitaratzen hasita zeuden, Elhuyar aldizkaria. Inprimategiekin harremanetan jarri behar ziren, eta horre guztiak, administrazio arloko lan gehigarri bat ekarri ziren taldekidei. Eta horretaz arduratzeko eskatu zidaten. Laguntza logistikoa edo, logistika erabiliko zen. Konturatu behar da, Elhuyarkide garai hartan, bakutsa bere lanbidea zuela. Edo unibertsitatean irakasle zela lanean ari ziren, edo enpresatan lan egiten zuten, edo bakarremateke oraindikan ikasketak burutzen. Orduan, ez da kontziente zineten, bidegileak zinetela, ez da? Mundu berri bat sortzen ari zineten, ez da? Asko zegoen egiteko, dena zegoen egiteko zamer da. Euskara, zientziarloan euskaraz aritzea artean ezinezko zerbait zen, hizkuntza ez zegoen normalizatuta, ikasketak erderaz egin behar ziren, eta gaztetale honek, izugarrizko gogoa zeukan horrek buelta emateko. Gaitasun izugarria zuten, ilusioa ikaragarria. Eta lanean abiatuta zeuden, dagoeneko ni Hurbildu nintzeneako, esanetan bezala, aldizkaria argitaratzen hasiak ziren, eta terminologi, zientziarloko euskarazko terminologi artxibateki handi bat egina zuten. Ilusioa sobera asko zenuten, baina baliabidez nola zenbiltzeten. Ilusioa sobera. Eta? Ilusioa guztia. Soseak ezarrez. Eta egitura ez da ere. Baliabideak esan dugu, Jon hemen fruta katxarik ez dugu, ez da? Hormintegian eta kutxak, bai, baina kontatu behar duzu fruta kutxa horiena. Baliabide urritasuna erakusten duelako. Modu oso praktikoan, fruta katxetan, pilatzen eta artxibatzen joan ziren, kartuzko fitxetan osatzen joan ziren terminologi banku gura. Jakintza ezagutza hori guztia. Jakintza. Baina ni lanean hasita Laster, frutakatxetan zegoen eduken guzti hura informatizatu egin zuten, digitalizatu egin zuten. Momentu horretan, frutakatxetan bilduta zauden fitxategi haiek informatizatzeak suposatu zuen aurrera pausoa, izugarrizko teknologi aldetikan, izugarrizko horrela pasoa izan zen, hortan ere nik ustetan txindareak izan zirela. Bueno, sorpresa esan dut, ez usteko badugula Maria Luisarentzat, prestatua, ez dugu esango, ez da, badakizu zerbait prestatu dugu. Bueno, ikusiko duzu. Bueno, Jon, azken galdera zuretzat, ez da, zenbat zordi egon Maria Luisari eta bidea hasi zuten haiek guztiei, ez? 50 urte eta gero, hemen gaudela. Zordigu, zuen lanari esker, ez da. Maria Luisa eta belaunaldi horrek euskara gaur egun dagoen tokira ekartzeko egindakoak ez dagoela eskertzeko modurik eta bihotz-bihotzez nik belaunaldi horri bai eskertu nahi diotez, gaur egun euskara zientzia eta teknologiaren munduan edo lan munduan edo berdintasunaren alorrean komunikazioan hainbat eremutan posible egiten baldin badugu, badela batzuek ikuspegi ikaragarria izan zutelako, aintzindariak izan zirelako eta bide urratzaile. Eskerrik asko, nire eta gu guztion izenean, ez? Maria Luisa, eta orain ez ustekoa. Plazer bat izen da, eta nerviosa nago, Ez usteko ona da, ez da? Gaur egun Elhuyarren egiten dugunaren adibide bat. Adibide bitxi eta teknologikoa esango dugu, ez da? Bueno, orain egongo naiz zuekin. Ederki. Aio, gero arte. Oiana, eta hemen komunikaziokoak. Komunikaziokoek zer egiten duten, jendeari esaten diote nola esan behar diren gauzak. Gutxi gora bera, ez da? Esango dugu, ez da? Mezua zabaltzeko. Mezua zabaldu, kanal guztietan eta hizkuntza guztietan. Hoi da. Eta hemen behan, bilera gela mordo bat. Nik uste dut, enpresa gehienetan bezala bilera asko egiten ditugula. Planeten izenak jarri dizkiegu. Liburutegia. Egia esan ez dugu gehiegi erabiltzen. Papera badakizue, baina paperetik gatoz. Papera da gure historia. Eta komeni da historia gogoratzea.
Kaixo, Maria Luisa. Etorri hona. Ez usteko hau zen, ezta? Ez ustekoa. Magia egiten du, Xabik. Erakutsiko diozu zure trukoa, azken trukoa. Klonatu dugu Iñakiren ahotsa, eta jar dezakegu bere ahotsa edozer esaten, eta hitz egiten beste hizkuntza batzuetan ere bai. Naiz eta bere grabaziorik beste hizkuntzetan ez izan. Nire ahotsa utzinek eta begira zer egiteko Nola egiten dezu, hori? Grabatzen ditugu hainbat esaldi, bere ahotsarenak, eta orduan erakusten diogu sare neuronal bati, testutik bere ahotsa sortzen bikote horietan oinarrituz. Kaixo, sare neuronalez sortutako ahots sintetiko bat naiz. Orain beste hizkuntzetan ere, naiz eta bere ahotsaren grabazio horiek beste hizkuntzetan ez izan, saiatzen gera sortzen. Hola, soc una veu sintètica generada per una xarxa neuronal. Catalanes, Ondo egiten dut, Galegos ere bai? Hola, som una voz sintética generada por una red neuronal. Eta ingelesez ere bai? Hello, I'm a synthetic voice generated by a neural network. Zematik gut hizkuntza da bizkidan, ez da? Horrelako tresna batekin, joan zitezke munduan zehar. Hau fruta kutxar baino horrelako bada, Bueno, asko poste naiz. Gustora utzi dugu, Maria Luisa, ez da? Gustatu zaio gure magia, gure trukoa, ez da? Zer egiten duzu zuen sailean? Elujarren inteligentzia artifizialen sailean ditugu itzultzaileak, hizketa ezagutzaileak, hizketaren sintesia, chatbotak eta hizkuntzaren neuronalak ere bai. Elia aditu ikaragarrizko arrakasta izaten ari diren produktuak adimen artifizialean oinarrituta, ez da? Oso erabilia dira eta gainera erabilera hazkundean doa, beraz, zaiteke arrakasta izan duten produktua direla. Chatbotak esan du, zer egiten du chatbot batek edo bot horietako batek? Chatbot bat gai da, gizaki batekin, testu elkarrizketa bat mantentzeko edozein gairi buruz, bai laguntzeko burokraziarekin edo laguntzeko edozein azalpenekin, instrukziorekin. Laster, aterako duzen beste produktu bat da, morroi teknologiko esaten zaio, ez da, orain modan dauden laguntzaile edo horietako bat, ez da, Mycroft teknologian oinarrituta. Mycroft laguntzaile virtual bat izango da, euskeraz dabilena. Eta lagun gaitzake egunerokoan ditugun hainbat galderarekin edo informazio eskaerarekin, eta Mycroft laguntzaile virtuala euskaraz garatzeaz gainera, orai, Elujarren adimen artifizialeko langunean, gailuaren ahotsaren lanketa ere egiten ari dira. Oro har, laguntzaile virtualek emakumezkoen ahotsa izaten dute, baina orai langunean hori gainditu nahi dute genero markarekin hautsiz. Lortu aldaitezke generorik gabeko ahotsak. Jolas honetan, proposatuko dizut saiatzea, entzuko dituzun ahotsen generoa zein den asmatzen edo. Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azkenaldian. Emakumezkoa esango nuke? Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azkenaldian. Emakumezkoa da ere? Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azkenaldian. Hori pixkat gizonezkoen tankera hartzen. Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azkenaldian. Gizonezkoena?
Esperimentu txikiak ematen duen funtzionatu duela. Normalak beti ahots bat entzuten dugunean, beti definitzen diogu genero bat. Zehatzen egia duda izatea publikoak, ez egoteko oso garbi. Eta, apurtzeko genero marka edo bai. Niretzako lanan berria dira, oso modernoak, baina, modernoak izateko bokazio beti izan dugu Eloiarren, eta, teknologia horiek guztiek eskaintzen dituzten aukerak baliatu behar ditu euskarak, ez da? Hor egon behar dugu. Bai, hizkuntzarekin erlazionatutako teknologia da, puntakoa, eta bai ikerketa mailan eta bai industrian, bertan egotea euskararentzat oinarrizkoa da etorkizunean presentzia bermatzeko. Gure funtzioa da bidea sortzea euskararentzat eta gure gizartearentzat toki bat egitea, ez? Eremu horretan etorkizunerako ere bai. Eta jak, 3. solairuan aholkularitzakoak. Apa idurre, kaixo, zugalderaino. Txisteak dioen bezala, nik badakit, baina nire lagun batek ez. Zer egiten du Eluiar aholkularitzak, zer buruzko aholkuak ematen ditu? Aholkuak nagusiki pertsonen beharretatik eta erakunden beharretatik entzuten ditugu, eta horiei aldaketa edo eraldaketa nola egin ematen dugu aholku. Arlo jakin batzuetan, ez da konkretu batzuetan, ez? Bai, hori da. Euskeran, berdintasunean eta partaidetzat eta eraldaketan egiten dugu lan. Seguruenik zuek izango zarete, Eluiarren barruan kilometro gehien egiten duzuen jendea, ez da? Arrata ona ibiltzen zarete, etengabe. Bai, hori da. Bezeroen etxeetara edo herrietara mugitzen gara, eta gaur Arabara, hurrengoan Gipuzkoako herri txiki batera edo erakundeen bateko etxeetara mugitzen gara. Behar bada, aholkularitzarena izango da, Eluiarren barruan egitekorik ez ezagunetako bat, eta enpresa moduan, zuek zarete ezagit gehiena, baina asko zarete, ez da? Pixu handia duzu Eluiarren barruan. Eluiarrek duen ibilbidean, ez? Euskera planetatik hasi ginen gure jardunean, eta hortik poliki-poliki beste arlo batzuetan ere aholkularitza ematen hasiak gara, ez? Urteak damakizkigu lan horretan, eta seguruena ez ezagunenak bagera, baina gehien mugitze garaenak ere bai. Eli Etxabeguren, Eluiar aholkularitzako berdintasun teknikaria da, eta gaurkoan Zumaiara etortzea tokatu zaio. Zumaiako udalak berdintasun plana berritu bertzun, eta deitu zigun Eluiarreko aholkularitzara, plan berria egiteko, eta horretarako diagnostiko bat, ebaluazio bat egin behar zuela, eta gero plan berria diseinatu, orduan gaur pixkat fasearen, prozesuaren bukaeran gaude, lehenengo plan proposamena egin dugu, eta herritarrekin ari gara kontrastatzen. Berdintasun plan bat, tresna bat da, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna lortzeko bidea modu kontziente eta planifikatuan egiteko. Kasu honetan, Eluiarreko aholkulariak Zumaiako udalaren bidelagun izan dira herriko errealitateari erantzuten dion prozesu bat diseinatzeko. Udaleko ordezkariekin eta herritarrekin batzartu dira, kolektibo zaurgarriak identifikatu dituzte, eta haien eguneroko bizitza hobetu dezaketen politikak pentsatu dituzte elkarrekin. Udala eta herritarrekin zubi horiek eraikitzen saiatzen gara, bereziki herriko emakumeekin eta elkarte ezberdinekin, eta gero emakumeak beraien artean ere saretzeko aukera oso interesgarria izaten da, gaurko saioa bezala ez, oso emakumean hitzak elkartzen dira, errealitate oso ezberdinekoak, eta ekarpen oso interesgarriak egite dizkiote, udal batek erantzuteko dituen erronken inguruan. Herritarrak inplikatzea da helburua eta erronka. Haien bizipenetatik abiatuta, sentsibilizazio dinamiken bidez eta parte hartzea errazten duten metodologien laguntzaz, onura kolektiboa ekarriko duten berdintasun politikak diseinatzera iristen dira emakume hauek. Erabakiak hartzeko espazio egokiak sortzea da Eluiarreko aholkularien lana. Gure papera izaten da espazioak sortzea eztabaidarako, hausnarketarako eta erabakiak ahalik eta zabalenak izatea, ez?
Udalez gain, enpresetan, ikastetxeetan eta mota askotako erakunde pribatuetan egiten dituzte berdintasun planak. Eta prozesu guztiak dira desberdinak. Ikasketa prozesua ez da bukatzen, ze proiektutik proiektura realidadea aldatzen da pila bat, lantzen dituzun gaiak oso ezberdinak dira, hontan tokatu zaigu emakume migratuen gaiak hartzea edo landa eremukoak, baina zoaz beste herri batera eta emakume gazteekin zaude edo aniztasun funtzionala dutenekin. Gainera, eraldaketa sozialerako uste ekarpen handia egiten dugula, uste ariketa oso garrantziok egiten ditugula gaur egun benetako parte hartzeari dagokionak, orduan oso aberasgarria da zentzu askotan. Elhuyarreko beste arlo bat da zientzia hezkuntzan aritzen dena. Genero berdintasunetik eta rolak hautsiz, gazteak zientziara erakartzea da arloaren egitekoa. Gazteak dira noski zientziaren etorkizuna. Eta haiek erakartzeko eta formatzeko proiektu asko eta oso anitzak dituzte martxan. Adibidez, Elhuyar zientzia azoka. Aurten 10 urte bete ditu. Bilbon kalean antolatzen den azoka bat da. Bigarren hezkuntzako gazteek ikasturte osoan zehar eskoletan ikerketa proiektuak garatzen dituzte, eta ondoren azokan jendeari aurkezteko aukera izaten dute. Eskolatik kanpo berriz, aisialdi garaian zientzia egiteko gogoz dauden gazteentzat bizilabe ikerketa zentroak sortu dituzte. Zientzia bizipenen labe hauetan, gazteek ikerketa proiektuak, proiektu teknologikoak eta esperimentuak egiten dituzte begiraleek gidatuta. 11 proiektu helburu batekin gazteak zientziara erakartzea. Eta duela gutxi, egoitzari soineko edo traje berria jarri diogu, badakizu, eraginkortasun energetikoa hobetzeko lanak egin ditugu, baina beti komeni da, ospakizunetara dotore jantzita joatea, ezta? Tira, orain badakizue zer egiten dugun, eta non bizigaren nahi duzuenean etorri, ateak zabalik izango dituzue. Agur! Bukatzeko, aurrera begira jarriko gara, baina ez 50 urte. Aste honetan bertan izango dugu zientzia astea. Unibertsitateek, ikerketa zentroek eta hainbat erakundek bat egingo dute zientziak gure bizitzan duen garrantzia beste behin gogora ekartzeko. Ekitaldi guztiak ezin ditugu, hemen aurreratu sarean dituzue antolatzaile guztien programak. Bagoaz, gozatu zientziaren astea, agur!